Berrituan dituzuen belarria dara kontando. Bai, entzuteko prest? Bueno, badakizu ez egin konta berdeten? Bai. Badakizu? Zein da? Adur, haizearen beldur. Bai. Hori bila. Banakan itxian. Vale? Adur, haizearen beldur. Ia nola ez da. Adur, beti zegoen kezkatuta. Gauza asko kezkatzen zuten. Kezka eragiten zioten lagunik gabeko galtzerdiek, bakarrik zebiltzan galtzerdiek. Zizare, zapata jaleek, lokarriak jaten zituztenak. Gaietatxo, kurruskagiek, kash, egiten dutenak. Dinosaurio, soroek, eta tostadak, gehiaginda zeudenak erretako tostadak. Katagorri gaiztueke bai, kezka eragiten zioten. Kezka handia gainare katagorriek. Kezka eragiten zione bai, bere kremaiera, beroki handiko kremaiera jeitsi, eta igoiteakoan ataskauta gelditzia. Bildurtuten zen horrekin. Horregatik, adurrekin joiz entzun kremaiera izten. Bada espada, zaten zuen. Gertatzen bada gero zer, ezta? Eta orduan, kontu handi zibiltzen zen. Kezka eragiten zione bai, orbanez betetako banana bat jateak. Ia zer gertatuko zitzaion pentsatzen zuen. Berare bai, hola bihurtuko altzan. Orbanez beteta. Bada espada, ez zugu jaten. Gustatzen zitzaizkion, platanoak, baina ez zituen jaten bada espada. Adurrik, kezka eragiten zioten bai, oinetako lokarriak askatuz gero, ia zer gertatuko zen. Ez bezatzen oso arriskutsua zala, eta horregaitik zeintzien zapata danei, lokarriak endu. Bere zapatek ez zuten lokarririk. Baina, adurren kezkaik handiena, ez zian platanoak, ez zian lokarriak, ez da dinosaurioak, ez da katagorriak. Badakizu zein zan bere kezka nagusiena? Zein zan? Ni bai, aizia. Haizea zan bere kezka nagusiena. Haizeak kezka handia eragiten zion. Zer gertatuko ote zan bildurtzan haizeakin? Egun batian, adurrek maia ezagutu zuen. Eta berehala konturatu zen adur, maiak lokarriak askatuta zitula. Orduan hartu zen, bere esku zegoela maiari laguntzia, ezer larririk ez gertatzia. Maiak babesten ez bazuen, auskalo zer gertatuko zen. Baina maiak ez zion beldurrik ezerri. Eta ez beti izaten zion, zer da gerta daitekeen okerrena? Eta orduan, adurrek bere zerren narruzio erakutsi zion. Zerbait pasatzen zanean, gerta zitekeena, bai? Handi gutxira, Maia eta adur lagun handiak intzian. Tira, norbaitek zaindu beharko zon Maia, ezta? Maiak beti egiten zituen oso gauza arriskutsuak. Adibidez, soka saltoan aritzen zen, uxoei jaten ematen zien. Baina, adur beti zeon adi-adi, ia Maiak zer egiten zuen. Gauza arriskutsuak egiten zituen eta orduan Maiak babestu behartzulako. Adurrek, esparroiko zuloetan, erori gabe ibiltzen erakutsi zion Maiari ere bai. Gaietatxoak era seguruan jaten erakutsi zion. Baita, zizare zapata jaleek nazkagarriak saiesten ere. Baina egia esan, Maiak ez zion kasu handirik egiten. Zer da gerta daitekeen okerrena, galdetzen zion beti. Egun aizetxu batean, Maiak konporan joan naizula esan zion adurri. Adurrek begiak ireki zituen, eta haize horretza seinalatu zuen bai. Esan zen baina haize honekin kanporan, nola jungo geha ba? Oso arriskutsua, zan? Eta Maiak esan zion, baina niri izugarri gustatzen zait haizea.
belarrietako argisaria garbitu egiten dit, ilea lusatzen dit. Tira, zer da gerta daitekeen okerrena? Esan zuen Adurrek, baina esaldia amaitu aurretik, Maia kanpora jotzan. Eta Adurrek pentsatu zuen, salbatu egin behar dut! Eta, berarekin batean, kanpora jotzan. Adur, kanpora irten bezain laizter, haizea bere beroki handian sartu zen. Eta lagundu oiukatu zuen. Haize bolada bortitz batek zapatetatik atera eta airean jasotzen zuen bitartean. Antzi joan, haizeak ena. Adur, etxera iritsi zenean, Maia ikusi zuen. Maia! Oiukatu zion. Mendirik altuenean lur hartu, eta lera txakur batzuek ziztu bizian eraman ginduten elurrean gainean irristaka. Narbal batek bizia salbatu zidan. Gero, piratik harrapatu ginduten, eta makina hegalari magiko baten etorri nahi zoraino. Eta... zoragarria izan da. Berriro egin nahi dut, egin zuen deia Adurrek. Guazen! Baina hori ez alda oso arriskutsua, galdetu zion Maiak. Tira, esan zuen Adurrek, zer da gerta daitekeen okerrena? Gustatu zaizue?